Euskal Herriko Unibertsitateko Jose Azurmendi katedrarekin elkarlanean, Jose Azurmendi Euskal Pentsamenduaren urjauzia bi kongresua egingo dugu abenduaren 16tik 18ra Donostiako San Telmo Museoan. Duela 7 urte egin genuen lehenengoz kongresua, 2019an. Aurtengoa beraz, kongresuaren bigarren edizioa izango da, eta aurrera pauso bat eman nahi dugu. Azurmendi oroitzeaz eta haren lana aitortzeaz gain, Euskal Pentsamenduaren testuinguru berriez, etorkizuneko erronkez, egiturez eta azpiegiturez hausnartzeko tartea sortzea dugu helburu. Dagoeneko abian da kongresurako parte hartze deialdia. Proposamenak 2 motatakoak izan daitezke. Batetik, komunikazioak, egile batek edo gehiagok egindako ikerketa edo gogoeten inguruko 25-30 minutuko hitzaldiak, eta bestetik sinposioak. Gai baten inguruko ordu terdiko mahai inguruak, gehienez 3 hizlari eta moderatzailearekin. Proposamenak Jose Azurmendi katedra abildua ehu.eu selbidera bidali beharko dira 2026ko uztailaren 15 baino lehen. Bakoitzak gehienez 2000 karaktere izango ditu eta aztera jaso beharko du. Izenburua, aztergaia eta laburpena. Denak aztertu ondoren, katedrak horien inguruko azken erabakia hartuko du. Informazio gehiago jakin.eu atarian.